73. Donostia Zinemaldiko saio ofizialean Leiaz kanpo esteinatu da. Euskaraz, saio honetan esteinatzen den lehen telesaila da. 4 atal ditu, ondarragoaken jarraipena da, baina istorio berri bat du ardatz. Zuzendaria berriro ere Koldo Almandoz donostiarra, baina kasu honetan gidoia Arkaizkanorekin batera idatzi du. Nagore Aranburuk maixuki ezur mamitzen duen Nerea Gartzia da protagonista. 4 urte igaro dira ertzaintzatik kanporatu zutenetik eta bolada txarra igarotzen ari da. Hilketa bat tarteko, istorioa hor abiatuko da. Gaur, klaketan, zeru ahoak. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. 73. Donostia Zinemaldiko podcast berezi honetan, zerua ahoak telesaia izango dugu izpide, eta horretarako, nor gonbidatu dugu, Koldo Almandoz. Nor bestela. Kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo. Bai. Aurkezpenak salatu ingo ditugu, oraingoan. Zinegilea zuzendaria, zerua ahoakekin zatoz. Donostia Zinemaldian, saio ofizialean, Leiaz kanpo, esteinatu duzu telesaia. Ez zara berria Zinemaldian, inondik inorare, esteinatu dituzu pelikula ugari. Galdetu nahi nizun pixka lehenengo Zinemaldiaren testu inguru honetan, zer suposatzen du Zinemaldiak zinegaile batentzat, eta gero bestetik, telesail formatuari dagokionez, Zinemaldi batean, zinema jaialdi batean, telesailen eremu naturala da, edo oraindik da zerbait arrotza? Bueno, Zinemaldiak guretzat suposatzen du aukera handi bat. Nik uste, gu inguruko hainbatentzat, nik baitz egiten dudanean inguruko beste zinegilekin ere, nik uste Zinemaldiak izan duela eraginik gero guk zine egin nahi izate honetan, Azkenean txikitatik izan dugun presentzia hor, eta joan gera Zinemaldira, eta ikusi dugu aukera, gure pelikulak ere horregotekoak orduan. Batetik, pozgarria da, bestetik ere, norberak ere jakin behar du, ni ez naiz naifa, eta badakit nik Zinemaldiarekin badaukat harreman moduko bat, edo izan dut, nire ibilbidean harreman moduko bat, badakit ere ziurrenik ni Zamoran jaio izan banintz, elitzatekela horrela izango, Hor badago ere, kuota lokal moduko hori, eta askotan guk hemengo zinegileok jokatzen dugu. Kuota lokalaren parte hori, ondo dagoena, baina, barkatu moztea, baina irakurri nire elkarrizketa batean, orain dela gutxi, ez dakit, Aitor Arregi, edo Josimari Goena Gazen, naiz gogoratzen esaten zuela, Zinemaldiak ez duela erraztasunik ematen euskal zinegilea izategatik, baizik eta batzutan kontrakoa. Osea, esan nahi, ez dakit horrekin lotuta dago, hori eta esan nahi zen nuen. Ez nago ados. Ez daude ados. Ez, esan beti ere, alako mailako Zinemaldi baten egoteko, nolabaiteko berme edo garantia minima bat duen lan bat egin behar duzu, baina guri gertatzen zaigu, alemanei Berlinan lehen gertatzen zaiena, edo frantsesei Cannesen gertatzen zaiena. Gutariko asko, euskaldunak izango ez bagina, kaso Zinemaldiak ez liguke, begiratzen gaituen moduan begiratuko. Ez dut esan nahi, erresa denik, ez da gutxiago ereta. Baina, normala den bezala, Zinemaldia hemen ospatzen da, Zinemaldia gu guztiok ordaintzen dugu, eta, menos ere, pixkat hemengo zine sektoreari ere, lekutxo bat egitearen. Ez duela zertan txarra izan behar, logikoa ere, Bai, nik horregatik diot. Bai. Hori, ziurrenik, ni Zamoran jaio zen banitz, ennukeela, lehen paus hori emateko, lehen pelikula horiek sartzeko, aukerarik izango, edo hain erraz behintzat elitzatekela izango. Baina normala den bezala, nik igual Zamoran enuke sartuko, edo beste toki batetan, ez dudan sartzen moduan. Orduan, hori ondo dago, baina, nik esaten nuen pixka bat, ez sineste aldera hori, gaude Zinemaldian, baina, eta oso gustora, baina, horra ere daudela beste kondizionante batzuk. Eta telesailei dagokionez... Gehiago formatuari dagokionez, Bai. Ez egia da, telesaila asko daudela ja zinematik oso gertu, baina gehiago ezakit iraupenarekin lotura duen, edo formatuari dagokionez batez ere. Bai, egia da, gaur egun, pelikula gero eta luzeagoak direla, eta gure kasuan adibidez, miniserie bat egin ezkero, 6 kapituloko miniserie bat egin ezkero, 30 minutukoak, ari zera iaia Oppenheimer, edo de Brutalis, baina zerbait laburrago egiten, Orduan, egia da, iraupenagatik, lehen arazo bat zena, gaur egun igual, ez dela inbeste, baina badira bi formatu ezberdin dira oraindik, Eta egia da, telesailak edo seriak gaudela gehiago
telebistan kontsumitzeko eginak, eta naiz eta zinemaldi batean erakutsi daitezkeen, nola ez, nik uste telesailen artean ere ezberdintasun handia dagola. Ez? Gauza bat da De Sopranos eta beste bat da Aquí no hay quien viva. Zan, biei deitzen diegu telesail, baina ez dira gauza bero. Gauza bat da Friends eta beste bat da Severance. Orduan, Igual egile lan nabaritzen danean gehiago, egile hori igual presentatu edo... Niretzako nik Severance ikusten dut, eta naiz eta etxean ikusi nik zinema bezala ikusten dut, niretzako zinema da, eta narratiba da zinemarena, eta irudia da zinemarena, eta kontatzen zaidana da zinemarena, ez? Eta, baina beste kasu batzutan ez, eta kontrakoa ere esango nuke, nik gero, badira pelikulak ikusten ditudanak zinema aretoetan, eta telesailak edo telemubiak iruditzen zaizkit, ze horrelako asko ere badago. Orduan, telesailak nik uste zaila dela modu natural batean, festival batean sartzea, iraupen handiko, ez? Ezkena programazio baten barruan sartu behar direlako. Bai. Eta gero bestetik ere, badagolako nolabaiteko oraindikan elitismo kontu bat, ez? Eta oraindikan zine mundutik telesailei begiretze zaie, sorbalda gainetik, eta hori ala da, eta orduan, horregatik zinegile batzuk ez dute sekula seririk egingo, utzi gora bera, ez dakit zaborra egitea izango balitz bezala, ez? Eta zinemaldi batzuk hori ja gainditu daute, baina beste batzuk oraindik ez, oraindikan egiten dute ez pixka bat elitean egoteko, pelikulak egin behar dituzu, eta telesailak beste nubait daude. Bueno, hori argituta, orain bai, guazen zeruak murgiltzera, gogotxu nagoela, ez dut elkarrizketa hau jarraituko, aurrekoan aipatzen genuen Euskal Noir, Txapel Noir, olakoak botatzen. Egia da, zeruagoak telesailak jarraitzen diola nolabait, aurrekoaren ondarragoaken hildo narratibo estetikoari, baina sentsazioa daukat, hau pixkat helduagoa, zorrotzagoa, beste zerbait duela, mami aldetik eta sakonagoa bezala dela. Ez dakit ados dauden horrekin. Bai, ados nago. Nik uste ondarragoak naifagoa zela, ez? Eta igual simpleagoa egin batean, eta zeruagoak komplikatuagoa da, ez? Komplexuagoa. Bai traman, bai irudi planteamenduan, bai pertsonaietan, badu zer ikusia ziurrenik, ikasi dugulako, lehendabizikotik bigarrenera, ez? Lehendabizikoan zer, zeintzuk izan ziren ondo egindakoak eta gaizki egindakoak, orduan bigarren honetan saiatu gera gauzako betzen, eta bestetik ere badago beste arrazoi prosaiko bat da, lehendabiziko gura egin genuen, oso modu kamikazean izan zen, hori, 1000 aldiz errepikatu dugu, dirurik gabe, 4 astetan 4 kapitulo, Epatu zuen, zure fizkarraldo txiki izan zen. Bai, hori ez, pixkat, erronka bat hartu genuen, baina ondo atera zitzaigun, baina gaizki ateratzea ere bazegoen. Erokeria izan zelako horrela lan egitea, gero emaitza hori lortzeko. Orduan horre pixka bat ikasi dugu, ez du esan nahi honetan ere, baliabide askoz gehiago izan dugunik edo, baina horrekotik ikasi genuena izan da, bestetik izan dugu denbora gehiago gidoiak idazteko. Eta horreren abaritzen da, ez pixkat, zuk esaten duzun, komplexotasun hau garatzeko, heldutasun hau beste modu batera edo jorratzeko aukera izan dugu, ez? Buelta gehiago eman ahal izan dizkiogu. Eta orduan hori gehi aurretik izandakoaren eskarmentura gehituta, nik uste badagola salto bat, ondarra batik zero aukera. Badago. Testu ingurua kokatze aldera, protagonista nagusia, egia da telesaila, ez da jarraipen zuzen bat, baina nolabait pertsonaien arku dramatikoak eta jarraitzen du, historia berria da, protagonista berriro ere, Nagorearen buruk, bikainki ezur mamitzen duen Nerea Gartzia, da protagonista, 4 urte pasa dira, ertzaintzatik kanporatu zutenetik, eta bizi da Bilboko bere etxean, ez da ateratzen etxetik, eta, zeruagoak telesailan honela aurkezten duzu Nagorearen buru pertsonaia. Ekarri dizut nik dena. Atzotakoak gaur txinatarra, para no salir de casa viajas mucho. Neri ez basilatu. Eta bestea? Hau bakarrik? Si quieres más, vete a la farmacia. Bai. Zure lengusuan itaz fiatzen da. Bai, hori bera arazoa da. Itxoin pixkat. Hermano, jagori.
bueno, hori irudietan ikusi dugu, bueno, janari azkarreko banatzaile bat, Nagore Aranbururen Nerea Gartziaren pixura doana, hor azaltzen da, hor, ja nabaritzen da, aldaketa bat, bueno, nik behintzatara nabaritzen, sarkasmo puntu bat, elkarrizketa zentzu bikoitza daudela, hor, neri ez bazilatu, horrek, ja, ez, Nagore Aranbururen pertsonaiak badauka hor beste zea puntu bat, ez? Eta, bueno, gero hemen ikusten dugu, ez? Pixkat nola aurkezten dezun, bere etxean, nabari da ez dela teatzen. Ez dakit, pixkat azaldu nahi dezun, nola izan da garapen hori, kontuan izan da pasa direla 4 urte, bai narrazioan, bai bizitza realean, osea, nola izan da pixkat Nagore Aranbururekin egin dezu lanketa hau, eta pertsonai hau, nola erabaki dezun horrela aurkeztea. Bueno, niretzat, hasiera-hasieratik garrantzitsuena zen, hau jarraipen ortodoxo bat izan ez zedila, ez? Guk 5 urte igaro dira, eta pertsonajea 5 urte hauen ostean berreskuratzen dugu, bere egoera berrian. Duela 4 urte ertzantzatik kanporatu izan zen, orduan, nik hori hasiera-hasieratik nekien, ez? Ondarrabaken bera ertzaina zen, orduan, legearen eta boderearen monopolioa, ez? Violentziaren monopolioaren aldean zegoen, orain beste aldean dago. Orain ez dauka pistolarik, eta legeak ez du babesten, ez? Eta horrek asko aldatzen du. Aldatzen du iaia dena, ez? Ba, ikerketa bat nola gauzatu daitekeen. Ba, gero bestetik ere, personajea dago spinduagoa, da ilunagoa, da zinikoagoa ere, ez? Zinikotasuna gaizki ikusia dago, ez? Ironikoa izen zintezke, baina zinikoa ez. Eta, hostia, ba, igual bizi gara mundu batean, non igual apur bat ziniko izateak ere salbatzen gaituen, ez? Eta naiz eta norberarentzat txarra izan, orduan, bada personaje bat, ba, pixka bat lehorragoa, zinikoagoa, baina, bueno, gero bere arazoak dituenak, ez? Adikzioak, bere, bueno, ba, egoera psikologikoa ere, baina niretzako salbatzen duena umorea da, ez? Zuk esan dezuna, umore beltz hori bere izateko modu horrek salbatzen du personaje hau, ez? Bestela izango litzateke, ba, marmarti huts bat, baina beti badauka, ez? Badauka buelta bat, da nahiko bordea inguruko jendearekin, baina da nahiko bordea bere buruarekin ere, ez? Eta, bueno, horrek interesgarri egiten. Naiz eta, gero aipatuko dugu, Sarako Zarren pertsonaiak hor kontrapuntua sortzen du, hori aurrerago sartuko gabidoan. Ez dugu aipatu, baina, bueno, hori da pixkat hasierako testu ingurua, baina pixkat narrazioaren metxa pizten duen gertaera konkretua da hilketa bat. Hilketa batek pizten du, bueno, edukiontzi batean gorpu bat azaltzen da, eta hor azten da pixka bat, azten zate sartzen, ez dugu aipatu, baina gidoia zu eta arkaizkanoren artean idatzita, ba, pixka bat, serieko hiltzaileen kodeetan, edo, bueno, pixka hortik edaten dezute, ez? Karonte hiltzailea, ez dugu gehiegi azalduko, baina Karonte delako bat, da hiltzailea, jendeak deskubrituko du, zergatik, izen hori. Baina egia da, naiz eta hori aitzakia izan, sentsazioa ematen dit neri, epizentroan edo narrazioaren erdigunean, hiltzailea ez dela garrantzitsuena, ez? Pixkat dela aitzakia bat, ba, lehen aipatu duten pixkat gizarte kritika hori edo gehiago zabaltzeko, ez? Aipatzen dituzu hor, Dobermanen boterea, ustelkeria, estoldak, jaio, lana hil, hor daude kontzeptu batzuk, pixkat aitzakia direnak, ez? Ez dakit ados zauden, jendeak pentsatuko duen garrantzitsuena hiltzailea dela, ez dakit pixkat horren inguruan galdetu nahi nizun. Bai, bueno, guztiz ados nagoan, nik uste hau badela ere generoak, ez? Genero beltzak, bueno, ba, adar asko ditu, eta batzuetan genero beltz amerikarrean, thrillerrean, hain zuzen ere, motorea izaten da, ba, kasu honetan hiltzailea, psikopata, eta hilketak, eta akzioa, eta beste. Baina niri interesatzen generoa beste toki batetik doa, ez? Askotan, horiek izaten dira, abiapuntuak edo aitzakiak, bazuk esan bezala, gizarteaz hitz egiteko, pertsonajeek bideratzen duten historietaz hitz egiteko, ez? Izan liteke familia, izan daiteke adiskidetasuna, maitasuna berdin dio, ez? Edozein gai. Eta orduan, suspensea, ikerketa, poliziakoa da, nolabait guzti hori biltzen duena, baina muina ez da investigazio, muina beste zerbait da, ez? Eta nire interesatzen zaidan generoa hori da, ez? Hain zuzen ere, personajeek bideratzen dutena, ez? Eta nik uste hau gainera zurekin aurretik beste nunbait hitz egindakoa dela, zientzia fikzioarekin ez gertatzen dena, ez? Badira seriak, ez? Severance, esatezu. Severance da mundu ero bat, ez ulertzen nortzuk dira, nondik etorria familia, zer da enpresa mota, eta hasieran esatezu, ostia, ze hostia dau, ez? Ba, momentu batetik aurrera berdin zaizu. Bai. Osa, interesatzen zaizkizuna dira personajeak eta personen arteko harreman horiek. Eta orduan berdin di horiek kokatzen dituzun espaziuntzi batean, enpresa batean, edo erreserba indio batean, ez?
Eta niri hori gustatzen zait, ez? Idazterako orduan ere niri gehien interesatzen zaidana da, bueno, bai, thriller bat dugu, por supuesto, niri interesgarria eta beharrezko iruditzen zait, generoan gertatzen dena entretenigarri izatea, eta jendeak nolabait jarraitu nahi izatea, eta suspense puntu hori, ez? Eta, bueno, interes puntu hori popularra izatea, herrikoia izatea, ez? Eta orduan horretarako behar dezuna da, jende engantzatu da izan, baina, ez? Beste buelta bat eman, eta beste gauz horietaz ere hitz egiteko aukera izatea. Gidoia aipatu dugu, Arkaitz Janorekin batera idatzi dezuna, bistakoa da, edo sentsazio hori eman dinderi ere, narrazioan detaile txikiek garrantzia handia dutela, ez? Hor, badira hainbat plano, xetasun plano, ez dakit, kuadroarena, tapoiak entzekoarena, ez dakit, giltzak, asmatzen ari naiz, baina detaile asko daude, ez? Eta gero detaile horiek hori adibidez, Vince Gilliganek edo bakit Better Call Saul gustatzen zaizula, ez? Askotan egiten du, ez? Igual, atraren hasieran detaile txiki bat azaltzen du, ustez ez duena garrantziarik, baina bukaera mapatean garrantzia hartzen du, ez? Ustez, hor narrazioan detaile txiki askorekin osatu dezutela gidoi oso bibil bat, eta nik uste hori antzematen dela, eta lotuta dagoela leheno esan dezunarekin, ez? Osea, beste patxada batez idatzi dezutela guztia, ez? Detaile txiki horiek garrantzitsuak izan dira gidoian. Bai, nire ustez hori da, ez? Denbora gehiago izan dugu, buelta gehiago eman dizkiogu, eta bestetik, bost urtetan ere, pentsatu nahi dut ikasi dudala. Nire aldetik behintzat, ofizioa ere, gehitu dio dela, ez? Nire lanari, eta orduan, gauzak egiteko, apur bat hobetzeko aukera izan dudala. Niretzako oso garrantzitsua da esaten duzun guzti hau, zen ni 189 ikusle naiz, ez naiz egile. Eta ikusle bezala gauza hauek gustatzen zaizkit. Eta horregatik ez, Bizingiligan aipatu dugu edo. Neri gustatzen zaidana da, fikzioetan parte hartzailea izatea. Eta hau igual narzisista izan daiteke, baina de repente serie bat ikusten duanean, edo kapitulu bat, edo pelikula bat esatea, ez? De repente, hostia, asmatu du ze azkarra nahi zen. Ez, orduan, niretzat ikusleari ere olako makuluak ematea, ez? Pasiboa izan ez dadin, ez? Aktiboa izateko aukera izan dezan, da bere susmoak, bere, ez? Olako kabalak egiteko aukerak ematea, interesgarri iruditzen zaidalako horrek askoz ez gehiago engatxatzen zaituela, eta ez hori bakarrik gero lanak beste modu batean sedimentatzen duelako, ez? Beste modu batean geratzen zaiolako ikusleari, ez da entretenimendu soila, baizik eta, sentitu du parte hartzaileago izan dela. Eta, nik guzti hau esaten dut, ez paja mentaletik, baizik eta ikusle naizen momentutik ere gauza hauek gustatzen zaizkiolako. Bai, orduan, gusto kontu bat ere bada, ez? Beste batzuentzat gauz guzti hauek igual, simbolismoa, ez, neri interesgarriak iruditzen zaizkit, bazoa zolako, ez, seinaletxoak pistak usten, eta horiek ikuslearekin jolasteko modu bat ere badira, ez? Eskertzen da ikusle bezala, egia da. Alderdi bisuala aipatu da derrigorrez, egia da, lehen esan dut, ondarraoaken, historia da ezberdina da, baina estetikoki badago kontinuidade bat, jarraikortasun bat, estetikak duen pisua gerikoa da, Charlie Arginaroren argazkia edo Aitor Etxeberriaren musika, besteak beste, oinarri sendoa ematen dio. Edozein sekuentzia aukeratu nezakeen, baina, niri bereziki gustatu zitzaizkidan, eta bakit motozalea zehala, honelako sekuentziak. Hemen irudietan ikusten dugu Miren Gaztainagaren pertsonaia, zoragarria baita ere, motoan, atzetik, olako sekuentzia, desientez dut esango, baina badaude batzuk. Eta soinua entzuten dugu, nire musika zaletasuna edo afizioa ez da oso handia, baina bateria moduko bat entzuten da. Gorra zidan pixkat Inarrituk Bertmanen erabiltzen zuen zea olako zerbait. Olako plano asko daude, nabari da hor, ez, alderdi bisuala ere garrantzitsua dela telesail honetan. Bai, beti izan da, ez? Nik uste, ezakit, zinemagintzan edo ikusentzunezkoetan hain zuzen ere irudiak ere komunikatzen duela, ez? Ez dela dena hitzezko edo solasaldietako kontua, ez? Irudiak bere aldetik, ez? Gidoiak edo pertsonajek esaten dutena, zerbait da, baina gero irudiek askotan edo kontrako esan dezakete, edo osagarri bezala funtzionatu dezakete, edo hitzek esaten ez dutena esan dezakete, orduan, ni beti oso bisuala izan naiz, osea, hori ez, hitzezkoa baino gehiago, kasu honetan abez, komentatu dezun guzti hau, bitxia da, zen Aitorrekin soinu banda eta lantzen dugunean,
asko hitz egiten dugu filmatzen hasi aurretik, gidoiaren gainean, ez? Eta orduan esaten, hostia, nik nahi ditut motoak ezagizetat bogo, eta azten geha, bai, moto hauek, bogo, eta hostia, bateria, ez? Nik aspaldi egin nuen lan bat, paseo bat zena, hor hemen Gladisenean barne, eta bateri batekin grabatu nuen. Eta akordatu nintzen hartaz, emaitza asko gustatu zitzaidan, ez? Orduan, aurretik egindako zerbait aplikatzen saiatzezera, gero Aitorrak eman zion beste buelta bat, eta orduan hori, azkenean, nik asko disfrutatzen dut, prozesuan. Ez prozesu hau oso, gero batzutan emaitza, hobeto edo okerrago geratzen zaizu, baina prozesuan behintzat, ez, bada zerbait gustagarria, eta eta zuk esan desunan, badira, garrantzia handia ematen diogu irudiari, eman genion ondarra baken, eman diogu zerua baken, baina gero badaude ere berezitasunak, ez, ura kaso garbiagoa zan, apur bat argitsuagoa, hau ilunagoa da, zikinagoa, orduan beti saiatzen gera, izan dezala, zigilu moduko bat, ez da izan guztiz ezberdina, baina bai saiatu gera, apur bat ere ezberdintzen, ez, personalidade propio izan baino, 5 urte pasa direla nabarmentzen, eta apur bat zikintzen, ez? Bai, lerroburuan ikuste dela, aurreko azara naifagoa eta hau zikinagoa, ez? Orokorrean zentzu guztietan, ez? Bai, eta hori, eta bai traman, bai personaje moralean, bai guztian, bai. Alderdi teknikoetan ez dugu gehiegi sakonduko, baina kolorearen erabilera ere, nik, olako gauzetan eta gustatzen zait fijatzea, eta deigarria egin zitzaidan, eta hemen sartu nahiko nukeia Zarakozarren pertsonaia, egia da, aktore guztiak gaudela zoragarri, Jose Amengoetxea, Ramon Agirre, Miren Gaztañaga, baina neri pertsonalki, eta uste zuri ere gustatzen zaizula, Carmenen pertsonaia, bereziki harritu nau. Bai Zarakozar, bai Carmenen pertsonaia. Eta orduan, gustatuko leitzake aipatzea, zer suposatzen duen Carmenek Nerea Gartziarentzako, pertsonaiarentzako, eta nola aldatzen den Nerea Gartzia Carmen bere bizitzan sartzen duan heinean. Eta orduan sekuentzia hau ikusiko dugu. Bakizu zer dan palioaz jateaz gehien gustatzen gaztana? Askoz be poliki xau jate dutela. Denbori harin ipasten da, tenedoraz jaten duzunean. Eta nahiago dezu denbora poliki pasatzea? Gaur bai. Hemen ikusten dugu Nerea Gartzia beste modu batera. Hemen Nerea Gartzia horrela ez dugu ikusi beste inorekin eta beste inon, ezta? Hemen ikusten da, ze sortzen duen, eta gero baita ere, hemen koloren kontua, eta ez gea hemen oso pedante jarriko, baina gorria, berdea, pixkat nola sartzen den bere kolorea bere bizitzan. Gustatuko litzeke aipatzea pixkat bi pertsonaien arteko erlazioa. Bai, hau, pixkat ondarra batik ekarri genuen trama hori da, ez? Eta azkenean da, Nerea Gartziak lehen aipatutako, ez, izaera lehor eta fuerte hau dauka, baina Carmen azaltzen denean, azaltzen da bere ziurtasun guztiak hausten dituen pertsona hori. Eta nik uste hori guztiok gertatzen zaigula, guztiok dugu edo izaera bat, edo nortasun bat, eta batzuetan izan gaitezke fuerteak sendoak eta ezakize, baina badu egoerak edo pertsonak guztiz zapustun dutena hori, ez? Eta kasu honetan, nerarentzat hori da Carmen. Ez bere inseguridade guztiak azaleratzen dituena, hor ere badagoelako beste harreman mota bat, eta beste sentimendu mota bat, eta gero gainera, Carmen, izugarri gustatzen den pertsonaia da, bere modura, baina oso pertsona, bere buruaz oso ziur dagoen pertsonai bat ere badelako, ez? Eta oso sintzeroa delako, eta oso eskuzabala delako ein handi batean, ez? Orduan, ez dauka bere sentimenduei ere, ez dauka bere sentimenduen beldurrik, eta horrek deskolokatzen du guztiz Nerea Gartzia. Neraren kontrakoa. Guztiz kontrakoa dela, baina badago hor zerbait, ez? Badago hor tentsio moduko bat. Eta bai, neri izugarri gustatzen zait pertsonaia, eta gero aitortu beharra daukat, pertsonaia idatzita dago, edo zegoen, edo egon da, modu batean, baina gero Sarak zurrarak itzen duenean, beste dimentsio batetara eramaten du. Eta nik uste personaje jaio zela, ez? Nerea Nagore den moduan, eta Nagorek asko ematen dio Nerea Gartziari, ez? Nik uste ere, nortasunaz eta izaeraz, Sarak izugarri ematen dio Carmeni. Sara izan ez balitz, Carmen bestelako izango litzateke. Sarak baduelako magnetismo ere berezi bat. Bai, ez dugu esango zergatik, noski, spoiler potola izango litzatekelako, baina egia da, izango litzatekela guztiz bestelako pertsonaia. Elitzateke ez telesa hilbera izango, esango nuke.
azken bi adarrak ukitu nahiko nituzkenak, alde batetik tonoa eta bestetik erreferentziak, ze nabari da gehiago disfrutatu dezula eta bueno, gustatuko litzake jakitea ze erreferentziak izan dituzun. Baina toruan dagokionez, bueno, sekuentzia labur bada eta anekdotikoa konparatuta gainerakoarekin, baina bueno, aretoan ginenen artean, ba bueno, algara eragin zuena eta da honakoa. Bueno, hori ikusten dugu administrazioan ere. ¿Me dices cuál es el papel de la convalidación? Bueno, besterik gabe. Bai. Antzematen dela, eta nik uste eta aurrekoak ez zuela, olako bazentzu bikoitza, sarkasmoa, ironia, ez? Hor, kartelean ikusten zen administrazioan ere euskaraz, eta baten pertsonaiak gazteleraz hitz egiten dio, ez? Bezeroari. Orduan, hor ere eukidezu, ez? Pixkat joko gehiago, olako puntuak sartzeko, ez? Humorea. Bai, bueno, ostia txar pixka bat ere, Hori da, ez? hori da. Eta nahiko nukena, baina gutxiago dago. Ja. Ze askotan, ni libre sentituko anintz, askoz ez hobea litzateke dena, baina gero jabetze zara, ba, bueno, ez dagoela dena zure eskuetan, eta zure burua kontrolatu beharra daukazula, baina, bai, ba, hauek, bueno, ba, askotan horlako gauzak ere baliatu behar dira, ez, ba, norberak pentsatzen duena azalerazteko, ez dakit, ba, idazleak bere liburuetan egiten duen moduan, edo ba, musikariak bere letretan eta kantuetan, nik halako gauzatxoak baliatu behar ditut. Eta, bueno, niri beti iruditzen zaite, ni ere, hori, ba, ni nahiko Nerea Garzia naiz entzorretan, ez nahi simpatiko gia, ba, borde xamarran ez da, Baina, pertsonai bat izango bazina, telesaioetako pertsonai bat Nerea Garzia izango zinateke. Nik uste Nerea Garziak asko duela ni gandik, badu asko nagoren gandik ere, nik uste Sarak ere baduela ni gandik, eta nik uste, ez dakit, lertxundik ez dakit beste, baina Goiok ere badu nahiko ni gandik. Bai, ni oso Goioren defendatzailean naiz. Eta horregatik idatzen Ramon Agirrek duen presentzia pantailan, ez da, bueno, azaltzen da xente, baina hori ere... Bai, baina da egiten duenan, benetan sinisten duen pertsona, ez? Hola, pixkat filosofatzen naiz luze arituko, baina gaur egun hori, ez? Esaten eta egiten dugunen artean, hainbesteko da tartea, eta ja asumituta daukagu, ez? Esan dezakegula zerbait, baina gero gure egunerokoan kontrako egin eta ez da zer gertatzen, Goioren personajeak da esaten eta egiten duenen artean tarterik txikiena duena. Hori bai, esaten duena eta egiten duena zer den, ba igual ez zaigu asko gustatzen. Baina tipoak egiten du fededunen sinismenarekin. Eta orduan, bueno, hori errespetatzen dut. Igual, nagoa doz, baina errespetatzen dut. Orduan, horregatik gustatzen zait ere personaje hori, ez da. Bale, izan daiteke badena, baina bestetik esatzen zu, ostia, baina igual bada kontsekuentena, ez hori behintzat ezin zaio kendu. Eta, bueno, guzti hau esan da, bai, izan ninteke Nagore, barkatu, Nerea Garzia, eta baina nire ustez beti salbatzen gaituenak umorea da. Umoreak, mala hostiak, hori, umore beltzak, ez dakit, txantxak, ez beti behar da, edo behar dugu, nolabait, ez dakit, gertakizun guzti hauei eta pixka bat solemnidadeak kentzen dioten gauzak, ez? Eta orduan, ni solemnidadearen oso kontrakoa naiz, orduan, esan ditzakegu 1000 gauza da, baina, bueno, umoreak eta ostia txarrak, asko arintzen du bizita, bai. Erreferentei dagokionez, egia da, telesailak simbolismo ugari dituela, erreferentziak, bueno, Karonteren mitoa, baditu ukituola Lynchea, David Lynchen ukituak, hor Blue Velvet, hor badago une zoragarri bat, niri asko gustatu zitzaidana, Anariren Arriaga bestiarekin, motoarena, imaginatzen dut, Wong Kar-wai, bueno, hor badaude referentzia batzuk, ez dakit horre gozatu dezun, pixkate gustatzen zaizun hori bertan txertatzen. Bai, azkenean, norberak hori ez, gauz batzuk gustatzen zaizkio, eta gero, norberaren egiten dunean, saiatzen da maite dituen hoiek, nolabait imitatzen, edo omenaldia egiten, ez, eta beste batzutan hori ez, planteatzen dugunean errealizazioan, guazen solasaldi hau oso modu jarmus eran egitea, ez, eta oso simplean, kontraplano egin beharrean, bi pertsonaiak, planoan bertan, bate besterekin izketan, hostia. Bueno, bai, azkenean, hor bago jolas bat, ez, beti dago erreferentzi joko bat, askotan norberak ere, edo norberak konstientez dena egiten dituenean, nola edo zergatik egin dituen, baina, klaro, norberak egiten du, ikusi duen horren interpretazio moduko bat, nik ikusi ez ditudan pelikulena ezin dut egin, ez, eta orduan, bueno, nik uste nabaritzen direla, ez, nabaritzen dira hor ukitu hoiek. Eta nabaritzen da disfrutatu dezula gehiago, behintzat.
Bai, bueno, a ver, gero serie bat egitea asko... Bueno, disfrutatu esaten dugu engo Bai. bazina bezala eserita. Osea, bai, honen a ver, atzean dago lana eta esfortzua ere, osea, gerikoa da. bai, ni, a ver, gure lanbidea tentsioz beteta dago. Da, tentsio finantzieroak, lanarenak, historiarenak, gero, osea, tentsio asko daude, orduan, ondo moldatu behar zara tentsio horretan, edo tentsio hori bizitzen. Orduan, nik hori onartzen dut, gustatzen edo horren jonkia ere banaizela, izan naitekela, baina hori neurtu behar da ere. Ez? Bueno, ni argaldu egiten naizelako rodajetan nagoenean, da oso asko eskatzen dizu, ez? Oso inmersiboa da, bai. Osa, horreka bat mantendu behar duzu. Bai, eta gero beti zaude inseguriaren menpe, ez? Uarizea lanean, baina ez dakizu honek nola baituko duen, ez? Jakingo bagenu nola koritzateken seria hasi aurretik, erresalitzateke, baina guk zerbait dakago buruan eta paperean, baina ez dakigu ze izaten amaituko duen, orduan, beti zaude, ez? Insegure horretan. Eta orduan, bueno, nik disfrutatzen dut, baina tarteka egin behar ditut. Malabarismo batzuk. Bai, ez dakit, hau eguneroko lana urte osoan zehar ez dakit izan liteken. Agurtu aurretik, ikusi zerbait ekarri ezula hor, liburu bat. Bai, ez dakit zer den hau, ondarra hoaketik zerua ora. Bai, hau beretik ateratzen dira egia eta gezurra. Zer da marabila hau? Liburu batetan bildu nahi izan dugu pixka bat. Neni oso liburu zalea naiz. Ez, niri beti... Eskuartean daukagola liburu bat, tapa gogorrarekin, farmazia beltza, ez? Argitaletxarekin aterata, eta ikustu ditugu irudiak, ez dakit gidoi, zatiak, edo Aitor Etxeberriaren konposaketa batzu daude, pixkatola collage moduko bada, ez? Bai, normalki, alako zine eta pelikulen liburuak eta izaten dituzten elementuak dituzte, nik uste honek berizten duena da batetik, parte hartu duen jendearen ahotik kontatzen dela, ez nik sartzeitu nire txapatxoak, baina laburragoak dira kasu honetan, eta gero, parte hartu duen lantalde handi baten, ahotsa dago hemen ez, haien esperientziaren inguruan izketan, gero irudi asko dago, argazkiak, lantaldekoek ere ateratakoak, eta gero bereizgarri edo bereiztasun nagusia da, ondarraotik zerua okera pasadiren 5 urte hoietan, personajeari zer gertatu zaion, kontatzen dela komiki baten bitartez. Orduan ematen dira 5-6 printza, komiki baten bitartez, eta gero personajeak bere psikolagarekin daukan elkarrizketen bitartez, pista batzuk ematen dira, Nerea Garziaren bizitzan nondik nora junden tarte horretan. Zora, marrazkiak Ariztrueba, ez da? Bai, hori da. Zora garria, Koldo Almandoz, mil esker, beste behin, etorkizuneko proiektuak baldin bauzkazu, ziur nago laukiko dituzula, bakizu, klaketaren ateak irekita dauzkazu, nahi dezunean honea ez dakila terapia modura etortzeko, edo pixkatzure barneko gatazka guztiak askatzeko, baina gonbidatua zaude, nahi dezun guztitan. Etorriko naiz. Platzerra izan da, eta sorterik onena. Berdin. Eta uinen edo pantailaren bestaldean zaudeten hori, eskerrik asko, eta gonbita luzatu nahi dizuegu, zeru, ahoak ikusteko, benetan merezi duelako. Eskerrik asko. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza gidoia eta aurkezpena, Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa, Paula Moreno. Audio grabaketa eta muntaia, Iñaki Beraetxe. Diseinua, Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa, EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimeneko izpena.